Bueno, Errotxapeko gaztetxea auzoko hainbat gazteko okupatu genuen 2016ko irailaren 3an barkatu. Eta bueno, erabaki hau hartu genuen auzoan inkesta bat egin ondoren gazteek beraien aisirako espazio bat behar zutelako. Eta bueno, guk ikusi genuen behar hori baita ere, eta erabaki genuen lokal hau okupatzea. Ia 3 urte hauetan zehar ekimen desberdinak egin ditugu, kolektibo ugari pasa dira, eta bueno, bai egia da intentsitate desberdinetan lan egin dugula jende kopuruaren arabera, baina momentu oro egon gara bai ekimen eta ekintza desberdinak antolatzen, bai auzoarentzat eta bai Iruña herria eta Euskal Herriko hainbat mugimendurentzat. Guk uste dugu gaztetxe honek auzoari alternatiba desberdinak ematen dizkiola, bai gaztetxea egon aurretik aukera ez da horiek guk orain gaztetxe honekin eta lokal honekin aurrera eramateko ekintza desberdinak erabili dezakegu, edozein gazte eta bai helduagoak ere gonbidatua daude hona etortzera, edozein ekimen aurrera eramatera eta asanbladan parte hartzera. Eta bueno, uste dugu azkenean auzoak lehen ez zeukan tresna bat auzoari eman diogula, eskaini diogula, eta bueno, uste dugu beharrezkoa dela horrelako lokalak herri eta auzo guztietan egotea. Auzoarekin egia da hasi ginela harremanetan, bai okupatu eta pixkat geroago, hasieran pixkat proiektua ere garatzeko denbora behar genulako, baina egia da auzokideak izan direla bai gure proiektuaren parte eta gaztetxea ere izan da beste auzoko dinamiken parte, bai lagunduz elkarlanean eta hori harremanak eginez auzokide ahalik eta auzokide gehienekin, eta bai jaso dugula elkartasun handia beraien partetik, bai egin ditugun ekimenetan, bai arrisku egoeran gaudenean eta bai momentu oro. Momenturik onena, bai epaiketak geldiaraztea lortu genuenean, baina nik esango nuke aurreko osteguneko prentsa aurrekoan, ez dakit, sentitu nuen jendeak eskaini zuen babes hori, eta oso pozik sentitu nintzen, azkenean plazatxo hau edo bete genuelako eta jendez bete zelako, eta horrek animo asko ematen dizkizu aurrera jarraitzeko, eta hori. Eta gainera sentitu nuen nola asanbladako jendea eta hemen hasieratik egon garen guztiak nola roi honean geunden, eta elkarri lagunduz hau aurrera ateratzea lortu genuen. Nik asko ditut, egia esan, eta bai onenetarikoak izan direla beste gaztetxeekin elkarbanatutako momentuak, bai harreman oso onak egin ditugula gure artean, asanbladaren kideen artean, baina baita ere oso polita izan da nola beste Iruña herriko gaztetxe askorekin harreman sendoak egin ditugun, eta azkenean badakizula elkartasun hori helarazi egingo dizutela, nahiz eta beraiek agian gu baino okerrago egon edo zein momentutan prest egongo direla gurekin hor egoteko. Eta 3 urte hauetan zehar izan ditugu hainbat mehatxu edo hainbat arrisku, bai izan direnak hasieran hasi ziren prozesu judizial batekin, Kaixak hartu zuelako batean interesa 8 urte hutsik zeraman lokal honetan, eta eraikitzeko aitzakipean hori hasi zen prozesu judizial bat, eta geldiaraztea lortu genuen, baina beste bigarren bat izan genuen ere, eta hau ere geldiarazi genuen, baina orain ere gaude errekurtso baten erantzunaren zain. Gero baita ere iritsi zitzaigun udaletxeko hirigintza sailetik bazpen administratibo bat debekatzen digunak edozein ekimen publiko egitea, bai 6.000 eta 60.000 arteko euroren isunekin mehatxatzen gaituzte, eta baita ere espazioaren itxierarekin. Baina bai egia dela orain udaletxe aldaketarekin gure arriskurik handiena datorkigula, bai UPNek historikoki gaztetxeen kontra izan duen jarrerarekiko eta
nola gaztetxeak suntsitu eta desalojatu dituen. Orduan, Navarra Sumak ere gainera argi utzi zuen bere helburu politikoen barruan okupazioaren kontrako jarrera. Orduan gu orain gaude pixka bat kezkatuta gure egoeragatik eta orduan ideia egin dugula ja erresistentzia martxan jartzeko eta ez dakit hori da pixka bat orain daukagun egoera. Bueno, bai, auzo eta herri desberdinetako gazteak animatzea proiektu hauetan parte hartzera eta proiektu hauek bai hasieratik prestatzera, garatzera eta bai lokalak okupatzera helburu fin batekin eta merezi duelako eta azkenean asko, bai pertsonalki asko ikasten duzulako eta pertsona moduan ere asko hobetzen zarelako modu batean. Eta baita ere, azkenean zure auzo edo herriari alternatiba desberdinak eskaintzen dizkiozulako eta gero ere auzoak edo herriak zuri eskertu egiten dizu eta hori eskertzekoa da. Eta gero eskerrak ematea ere elkartasuna helarazi diguzuen auzo herri eta guztiei. Eta gero ere, orain gauden egoeran egonda, bai animatzea jendea, ona hurbiltzera, laguntzera, asanbladako jendearekin kontaktatzera, galdetzera gure egoera zein den, guk azalduko dugu eta behar badugu, behar dugula, laguntza eskatuko dugu eta hori, animatu jende guztia ona gerturatzera, egunean zehar, eta txandak eta beteko ditugula zuen laguntzarekin.